Hamaika bat jaiotzen dela momentu kritiko batean, ez? Kritikoa lehenengo abertzaletasuna pisu agatzen delako, eta horren lekuko Eusko Jaurlaritza galdu izana. Momentu kritiko batean sortzen da, zeren horrekin batera eta violentzia gainditzeko gabezi bat erakusten ari gea gizarte honetan, eta hori historikoa ere bada, kasi kronikoa. Eta hamaika bat jaiotzen da momentu batean nun baita ere krisi global bat bizitzen ari garen, ez? Kulturarena, ekonomiarena, sozialarena, gizartearena. Eta beraz, gu gizarteari dudak baino erantzunak eman behar dizkiogu, ez? Eta horretarako ezinbestekoa da jarrera garbiak eta argiak edukitzea. Eta horregatik ikusten dugu hamaika bat sortzeko behar hori, ez? Eta behar horretan, eta hiru krisi horiei aurre egin ahal izateko, ikusten dugu ezinbestekoa dugula berriro ere herri honen lidergoa lortzea, ez? Eta herri honen lidergoa lortze horretan, hamaika bat amaiteko aportazio bat egitera dator, ez? Eta uste dugu abertzaletasun historikoan kokatzen dela herri honen zentralidadea eta hor landu behar dugu, ez? Hamaika bat sortzen denean, badu helburuetako bat badu bat, ez? Eta da herritarren eta politikaren arteko banaketa hori nolabait ere gainditzea, ez? Lehenengo gauza da alderdia ateak irekita jaio behar du, ez? Horrela jaio zen, suspertu prozesu bat egon zen, herritarrei esan genien zertan genbiltzan, zer pentsatzen genuen, eta ondorioak ere zein ziren ere ezagutzera eman genuen, eta bide horrekin jarraitu nahi dugu, ez? Orduan alderdi gardena behar du izan, herritarrek jakin behar dute zer gertatzen nahi duen denbora oro alderdi barruan, eta ez hori bakarrik baizik, eta gure pentsamendu guztiak plazan jarri nahi ditugu, ez? Beti esaten ari gea, azkeneko urteetan abertzaletasunak eduki dituela aldarrikapen vertikalak, ez? Maximoko aldarrikapenak, ez? Eta tamalez konturatu gea aldarrikapen maximo horietan gizartea etzeola berarekin, ez? Horren aurrean, gu aldarrikatzen ari garena da, lortu behar dugula herri honen naziotasuna gero eta jendeagiagok babestu behar duela, ez? Eta generazio berria bat dagoen bakoitzean naziotasun hori sendotzen joan behar duela. Eta gertatu zaiguna da azkeneko urte luzeetan arrebez gertatzen egala. Eta larritu egiten gea gobernu aldaketa bat dagoenean, zeren uste dugu naziotasun horretan emandako urratsak berri hori atzera joan daitezkeela. Orduan, aldarrikatzen duguna da, abertzaletasunak egin behar duela politika bat gizamanakoari gehiago lotuta, egunerokotasunari gehiago lotuta. Jakina demokratikoa da erabakitzeko eskubidea, eta berdin urratsak eman beharko ditugu bide horretan. Herri honen herri eraikuntzarako, eta esaten duen bezala, herri honen naziotasunean aurrera pausoak emateko. Baina izan beharko dute, herritaren beharretara txertatuago, lotuago, pausoz pauso, graduala, jakin behar dugu momentu hori gizarteaz eskatzen nahi den. Gure politikak zabaldu behar dute beraien mirak. Eta gu gero eta gizarte honen esparru gehiagoetara iritsi nahi baldin badugu, derrigorrez ireki behar dugu hori, ez? Gure asmo horiek ireki behar dira, gure helburu horiek ireki egin behar dira. Berriz, frenteak, momentu guztietan nolabaiteko tabuen antzea hitzak mahai gainean jartzen dituztenak eta definizioak jartzen dituzten bakoitzan marrazten ari dira, ez? Muga bat genditzen ari dira bi taldeen artean, ez? Eta horrek
horrek ahultasun batera ematen ari gaitu, denbora guztian. Eta gainera marra hori marrazten dutenak, polo soberanista osatzen dutenak, eta abertzalea zein den esaten dutenak, eta precisamente esaten ari dira norrez direnez. Eta bueno, ari dira noraiteko aldarrikapen, ez dakit, nik uste dut antzuak direla aldarrikapen horiek, ez. Nire ustetan ez dago egun bat nun derrepentian herri hau libre izango dan, eta papaten herri honek eukiko ditu berezku ahalmen guztiak, eta egun horretatik aurrera denak zoriontsu eta baketsu biziko garen, ez. Ez dago egun hori. Eta marra hori aldarrikapen vertikal horiek egiten dituztenak, polo soberanista sortzen ari diren horiek, nik uste dut engainu bat mantentzen ari direla, ez. Nolabiteko egun bat badagoela non herri hau salbatuko den, ez, aldarrikatzen ari dira. Eta hori faltsua da, ez. Hori faltsua da, eta gainera hori ahultze prozesu bat dakar, frustrazio prozesu bat dakar, eta gure ustetan ez da bat ere ona, ez. Eta gainera usatzen du jende asko, ez. Eta herri honen kultura, abertzale baten helburua balin bada herri honen kultura mantentzea, herri honen naziotasuna, oraina etorri den bezala, etorkizunan ere ibili behar balin badu, derrigorrez gero eta jende gehiago bildu beharko dugu bide horretan. Derrigorrez. Zilegi da, edozein gobernuan egon nahi izatea, hori zilegi da. Baina gure ustetan alternatiba bere hortan ez da nahiko. Benetan alternatiba horrek ez baldin badu ekarri behar herri honen etorkizuna bermatzea, ez. Eta beraz, gure ustetan oraindik ere alternantzi horrei falta zaio hori, ez. Falta zaio herri honen etorkizunaz eta herri honen kulturaz parte hartzea, ez. Edo gutxiengo baten inguruan denok bat egitea, ez. Eta beraz, alternantzi hori guretzako ez da berme bat, etorkizunerako, eta ulertzen dugu abertzaletasun historikoak berriro ere lidergoa lortu behar duela herri honetan. Instituzioen bitartez, legearen bitartez, ertzainaren bitartez, violentzia eta terrorismoaren kontra egin behar da. Legeak ematen dizun aukera guztiekin, hori egin beharra dago. Baina nik uste dut, eta batez ere abertzalea ikuspuntu batetik badugula beste helburu bat. Eta da, violentziari eta etari beraien zilegitasuna kentzea. Edo norbaitek ematen baino zilegitasun bat, hori kentzea. Deslegitimazioa. Eta era horretan, eta bide horretan, hori baita importantea. Alegia, norberak pankarta bat kalean ikusten duenean, norberak baztertzea, ez? Ideologikoki ez duelako bat egiten. Hor badago helburu importante bat, ez? Eta hor lan asko egin behar da. Eta lan horretan ez da nahikoa Madrilen zer esan dezaketen, edo ertzainak, edo hainbat legez zer egin dezaketen, ez? Baizik eta hor beste lan bat egin behar dugu. Eta hor oso importante da instituzioak eta alderdi politikoak ekimen bateratu bat martxan jartzea, eta gizartearekin batera lan horretan argitzea, ez? Deslegitimazioaren lan horretan, ez? Bizitzen ari garen krisi ekonomiko honek behar ditu erantzun tinkoak, eta batez ere erantzun horiek tinkoak izan daitezen eta sendoak izan daitezen, ezinbestekoa da instituzioetan oreka bat egotea. Eta ezin duguna da krisi honen aurrean bata besteari kozkaka egotea. Beharrezkoa da neurri sendoak hartzea, eta neurri sendo horiek aurrera atera izateko instituzioetan babesa behar dugu, eta babesa egon daitezen askoren arteko akordioak behar dira. Eta horiek egin behar ditugu.